Urtero bezala eskolako agenda 21 proiektuaren barruan, ikastetxek egiten dute ingurumenarekin erlazionaturiko gai baten inguruan azterketa lan bat edo. Lehendabizi hasten dira ikastetxeko azterketa egiten, kasu honetan ura izan denez, pixkat aztertu dute zer muzko azpiegiturak dituzten urarekiko, iturriak nola dituzten, hilaba dituzten ura aurrezteko sistemak, baita ere beraien ohiturak, pixkat hausnarketa bat egin dute uraren inguruan, eta hobekuntzak planteatu dituzte ikastetxean, bai azpiegituren arloan, eta baita kurrikulum aldetik ere ia jasangarritasun irizpideak edo barneratuta dauden gai honen inguruan, eta bar. Eta bigarren fasea eskolako agenda 21 proiektuaren barruan da herriko diagnostikoa egitea. Orduan Tolosaldea garatzenetik eta Tolosako ingurumen zentroarekin laguntzarekin egiten dena da herri bakoitzean lanketa bat herriko uraren egoera aztertzeko. Bai, Tolosalde eskualde mailan lantzen den proiektu bada, orduan herri guztietan gai berdina lantzen da. Eta egiten dena da ikasturte amaieran egindako lana aurkeztera udaletxetara etortzen dira ikasleak. Orduan bertan aurkezten dute zelan egin dituzten, ze ondorio atera dituzten lanketa horietatik, eta ondorio hauetan oinarriturik ze konpromiso hartzen dituzten beraiek urarekiko egoera hobetzeko, eta baita ere udaletxeari proposamen batzuk egiten dizkiete herrian urarekin erlazionaturik dauden gaiak hobetzeko edo. Txikinak aurrezkuntzakoak eta landu dute, zenbat ur gastatzen duten eta nola edaten duten, iturrik eta irikita edo itxita uzten dituzten, eta baita ere pixka bat errekak garbi mantentzen dituzten, ez duten ezer botatzen. Eta gero, guk hemen Zizurkilen nola txiki ditugun, iturriak landu ditugu, begiratu zuten, ikastetxeko iturrik eta urremari ondo botatzen zuen, eta berrituta dauzkagu denak, eta ikusi zuten ondo zeudela, eta gero herriko iturrik begiratu zituzten, eta ikusi zuten batzuk nahiko ondo zeudela, eta beste batzuk igual, urremari desente eta zipriztinak eta botatzen zituztela, eta orduan, holako gauzak ekarriko dituzte guain hemen udaletxekoei esplikatzeko edo eskatzeko. Gure ikastetxean 5 urtetik aurreako ikasleak landu dute, 5 urtetik 11 urte bitartekoak, orduan txikiak Idoiak esan duen bezala uraren erabilera, eskua garbitzerakoan, hortza garbitzerakoan, iturrien egoera, eskolan, erdi mailakoak galdeketak egin zituzten herrian, herriko jendeen ohiturak nolakoak ziren uraren erabileraren inguruan, eta handienak eta 5. eta 6. mailakoak landare inbaditzaileak. Landare inbaditzaileak erreka ondoan asko azaltzen dira, eta orduan horien eragina eta horien ondorioak aztertuz. Horrekin ere, ikasleak etxeetara galdeketa batekin joan ziren, eta etxeko uraren erabileren ohiturak ere aztertu zituzten, eta ondorioak ere atera zituzten. Gure eskolan, nire lankideek esan duten bezala, bai iturrien egoera begiratzera jungara, bai errekan egoera ere bai, baina gu ez gara jun eskola guztia izan da, agenda 21 taldeak batez ere hartu du horren ardura, eta gero beste ikasleekin konpartitu izan dute. Eta batez ere, izan duguna ere bai da, aurrek urteetan neukin izan dugun konpromisua, uraren konsumua regulatzea edo, horiek berriz ere gogora ekarri diteu.